Euskadin askatasuna eta elkarbizitza finkatzearen erronka planteatzen da eta helburu horretan terrorismoaren biktimak oinarrizko erreferente izango dira. Patxi López lehendakaria biktimen kontseiluarekin elkartu da gaur arratsaldean. Batzar hau etak jarduera terroristak bukatutzat eman eta gero alderdi politiko eta erakunde sozialekin egiten ari den bilera errondaren barruan kokatzen da. Bileran, Eusko Jaurlaritzak biktimen memoria mantentzeko duen konpromisoa azaldu du lehendakariak.